Euskal Herria Bilduk irmoki gaitzetsi du UPNek Endik Alonso Iruñeko zinegotzia eta Francisco Javier Azkin Arbizuko alkatea salatu izana atortxurroken eginiko adierazpenengatik. Alonso eta Razkinek oholtza gainean euskal presoen alde esandakoa terrorismoa goratzea eta biktimak humilatzea dela argudiatu du alderdi regionalistak. EH Bilduk aldiz presoen eskubideen defentsa eta aldarrikapena konstante bat izan dela adierazi du koalizio subiranistaren jardunean eta hala izaten jarraituko duela euskal gizartearen gehiengoak hala eskatzen duelako eta euskal preso politikoei aplikatzen zaizkien salbuespen politika eta neurriak behingoz amaitu behar direlako. Datorren irailaren 17rako Dana Erlich Israelgo enbaxadako ordezkariak Bilbon ematea aurreikusita zuen hitzaldia bertan behera geratu da egindako presio sozialari esker. Palestinarekin elkartasuna plataformak elkarretaratzea deitu zuen ekitaldia gauzatuko zen hotelaren aurrean eta Juan Maria Burto alkateak Bilboko udalaren logoa karteletatik kendu eta hitzaldia bertan behera uzteko eskaera luzatu zutela jakinarazi du. Gazako genozidioaren kontestuari jarraiki, Espainiako Auzitegi Nazionalak ez ditu bueltan gauzaturiko protestak epaituko konpetentzia faltagatik plazaratu dutenez. Bilabesetako langileak greba mugagabera joan daitezke alase jakinarazi du TCC-ko enpresa batzordeak Iruñean ostiral honetan eginiko agerraldian. TCC konpainia da Nafarroako hiriburuko autobus publikoen zerbitzua aurrera eramaten duena eta enpresak hurbilpenik egin ezean borrokan jarraituko dute baieztatu dute. Ahalik eta hitzarmen duin eta bidezko bat lortu arte. Europako Justizia Auzitegiak Marisol Garmendia eta Kokideoia ezin dutela ekintza beragatik bitan epaitu ebatzi du. Espainiako Auzitegi Nazionalak luzaturiko galderari erantzun dioala Europako epaitegi honek. Europar Batasuneko Justizia Auzitegiak esan du Marisol Iparragirre ez dela bi aldiz epaitu behar gauza beragatik. Iparragirre Espainiako Auzitegiek kondenatutako euskal presoa da, Frantziako estatuan zigorra bete ondoren. 2004an atxilotu eta espetxeratu zuten. Frantzian egon zen preso 2019 arte. Orduan euskal presoa Espainiako agintarien esku utzi zuten euroagindu bidez eta hainbat ekintza egotzi zizkioten. Besteak beste eta 1997an Oviedon egindako atentatu bat. Auzitegi Nazionalak baina ez zuen argi auzia. Iparragirreren aurkako auzibideak Frantzian epaitu eta zigortutako delituen oinarri berbera izan zezakeelakoan. Bada 2021an bizi ninden kasua zegoela ebatzi zuen. Hau da inorrezin dela bi aldiz auzipetu epaitu edo zigortu gertakari berberarengatik. 2023an ordea bertan bera utzi zuen ebazpen hura Auzitegi Gorenak eta Auzitegi Nazionalak beste ebazpen bat egin zezala agindu zuen. Orduan egin zion kontsulta Auzitegi Nazionalak Europar Batasuneko Justizia Auzitegiari. Orain Europako Auzitegiak Espainiari erantzun dio ezin dela beste estatukide batean zigortutako pertsona bat ekintza beragatik berriz epaitu. Ez duena zehaztu da Iparragirreri egozten dioten atentatua dagoeneko epaituta dagoen. Hori erabakitzeko ardura Auzitegi Nazionalaren esku utzi du. Ostegun honetatik aurrera irekita dago Bilboko udal euskaltegien matrikulazio kanpaina. Udalak eta euskaltegietako arduradunek bilbotarrak euskara ikastera gonbidatu dituzte, euskaraz bizitzeko aukera izateko. Bilboko udalak eta bertako euskaltegietako ordezkariek euskara non nahi kanpaina aurkeztu dute. Tokiko euskaltegietan matrikulatzea bultzatzeko. Udalak euskara ez dakitenak, ikasten jarraitu nahi dutenak edo hobetu nahi dutenak matrikulatzera animatu nahi ditu. Bilboko udalak gero eta euskaldunagoa den Bilbo baten alde egiten du lan eta horrexegaitik gaur aurkezten dugu gaurko kanpaina, euskara non nahi, euskara en cualquier sitio. Zergaitik aurkezten dugu kanpaina hau, benetan nahi dugulakon jendeak izena emotea eta matrikulatzea Bilboko euskaltegietan euskara ikasteko. Animatu nahi dugu eta animatu nahi ditugu bilbotar guztiak izena ematera eta euskara ikastera hastera.
Zentro ordutegi eta maien eskaintza zabala nabarmendu du udalak aurtengo matrikulazio kanpainari dagokionez, baita ikaskuntzarako laguntza ekonomiko garrantzitsuenak ere. Jakinarazi dutenez, 2024an nabarmen handitu zen emandako diru laguntzen kopurua 2023 urtearekin alderatuta. 288tik 855 zehazki. Bilbon, zorionez, euskaltegi sare zabala daukagula, euskaltegia zabali dauzela, gure lankide guztiak ilusioz beteri dauzela ikasturte berriari begira, eta inoizko errestasun gehien dauzkagula aurten zentzu guztietan. Eskaintza goizeko 7:00 gaueko 10:00 arte euskaltegia zabalik goten dira eskaintza anitz eskainiz, ez? Era guztietako ikastaroak, trinkotasun handikoak, 4-5 urte egin dituenak egunero badauka aukera. Lanagatik edo bestelako kontuengatik asko aukera urriagoa daukana, horrek ere aukera dauzka. Kanpaina dagoeneko ikusgai dago hiri osoan zehar banatuta dauden euskarrietan, markezinetan, Bilbobuseko autobusetan, Bilboko udalaren sare sozialetan, kiroldegietan eta hiriko ikastetxeetan besteak beste. Irailaren batean ireki zituen berriz ateak Iruñeko Laba kulturguneak hilabetetako erreforma lanen ostean. Irudi berri eta espazio zabalagoa dio orain Labak euskarari eskaintzeko. Guztiz honen inguruan aritu da hizketan gure berri emaile Irune Rejano, Ibone eta Jasmin Laba sareko kideekin eta Joseba Zabala bertako sukalderiarekin. Iruñeko erdigunean, Laba elkartea taberna kultural bat baino askoz gehiago bihurtu da. Gastronomia, artea eta aktibismoa nahasten dituen gune bizia da, eguneroko bizitzan euskara sustatzeko. Proiektua pandemia garaian sortu eta 2022an ateak ireki zituen, Gazteluko plazaren erdigunean. Euskara oinarri gisa izanik, kontzertuak, hitzaldiak, erakusketak eta barreko ekintzak antolatu dituzte urteetan zehar. Proiektua handitzen joan denean, Labak aurtengo otsailean ateak itxi zituen handitze eta hobekuntza lanei ekiteko, eta irailean berriro energia berrituekin ireki ditu. Etapa berri hau eta aurre egin beharreko erronkak gertutik ezagutzeko, Ibon eta Jasmine bazkidekin, baita Joseba Zabala sukaldariarekin ere hitz egin dugu. Laba proiektu kulturala da, hasieran sortutako 2022ko urtarrian, oker ez naiz, eta zabaldu ziren ateak hemen Gazteluko plazan toki berean, ze asmorekin irekitzeko espazio bat Iruñeko bihotzean, nolabait eskaintza kulturala izateko 100% euskaraz, Iruña batean. Orduan, erakusleio izan nahizun, nik uste dut lortutako helburua dela, eta gaur egun nik nola definitzen dut Laba berdin proiektu bat bezala filosofia batekin, eta batez ere oinarritzen da bere bazkidetan. Kontatu digutenez, Labaren eraberritzea suertatu gabe iritsi zen aukera izan zen. Erabaki bat baina uste dut suertatu zela aukera espazioa zabaltzeko, ze nahi du azpimarratu hau espazioa aldatu da, baina proiektu edo filosofia ez da inondik inora aldatu. Orduan suertatu zen aukera nolabait Laba berri bat irekitzeko, eta orduan otxean itxi ziren atea, egin genuen itxiera festa, guretzat gustatzen zaigu markatzea oso zehazki datak eta ospatzea, baita ere izten denean. Itxi zenean ospatu genuen itxiera festa, eta 6 hilabeteko obrak izan genituen Laban. Orain emaitza oso ikusgarria da, pentsatzen dut gustatzen ari dela, eta ikusi genuen bazegoela aukera zerbait gehiago eskaintzeko, ez? Bai kafetegia aldetik, bai espazio aldetik, bai kalitate aldetik, ari gara entzuten musika orain, baino funtsean proiektua ez da aldatu. Aretoaren handitzearekin batera, Laba berriak eskaintza handitu du. Aipatu dugun bezala toki ez da aldatu, oso nahi dut kokapen berean gaudela, baina bai zabaldu zela lokala. Orduan ikusten da espazio ezberdinak oso ongi markatuak, sartzen garenean gela handia, non esertzeko kafe bat hartzeko, edo baita ere ikusteko kontzertu bat, edo liburu aurkezpen bat, edo
Beste aldetik, oholtza zabaldu da ere bai. Oholtza handiagoa da, eta horrek pentsatzen dut eta espero dut, esan nahi du proiektu ambiziozoagoak edo izanen ditugula. Beste aldetik, barra guztiz berria daukagu eta honekin lotuta kafetegi eta sukalde zerbitzua ere etorri da gurera, Torino berriaren eskutik. Eta azkenik, azpimarratuko nuke batez ere musika izanen da Labaren ardatz nagusia eta hortarako sortutako musikagela batean gaude hemen, non soinu ekipo berri bat eta kalitatezkoa badugu orain gozatzeko musika zuzenekoa edo entzuten duguna orain adibidez biniloen. Torino berria izena duen sukaldea dago berrikuntzen artean. Bertan, karta berezia prestatu dute, otordu ezberdinekin. Joseba Zabalak honen inguruko zehaztasunak eman dizkigu. Bertan, 12 langile daude osotara, eta Labarekin harreman zuzena dute. Geneukan nolabait ere pentsatuta zein formato ezberdinetan saldu nahi genituen platerrak. Horregatik egiten dugu plater berberaz, pintxo errazio erdia o errazio osoa. Eta gero, geneukan ere argi nahi genuena gertuko produktuekin lan egin eta nolabait ere gure normaleko produktuak eskaini, ez? Eta gainera geneukan ere argi nahi genuena partekatzeko platerak eskaini. Orduan guzti hori lotuz egin dugu pizkatxo bat menu hau. Laguntza izan dugu, Baserri Berriren laguntza izan dugu plater guztiak diseinatzeko. Eta gero Gorkak sasoiko platerak egin ditu eta egon behar da beti mugitzen eta 3 hilabetero egingo dugu menu aldaketa, pizkatxo bat. Baina, genukan argi, mengo produktuak o mengo platerrak gutxi gora bera izatea, partekatzeko izatea eta 3 formato hauek edukitzea. Programazio berriaren baitan, Iruñean irailaren azkeneko astean ospatuko den San Fermin txikitorako prestatu dituzten jarduerak aurreratu dizkigute. Gaur egun urrengo helmuga uste dela San Fermin txikito, hilabete bukaeran ospatuko dugula, eta Labako, ohiko Laba zabaldu izanetik, 2022tik, urtero badugu programa berdinean, nolabait eskaintzen dugu aste kultural bat, orduan okerez banez aurten asteartetik igandera hori da, izanen ditugu egunero hainbat ekintza. Zakit bereziena edo, orain bihurtu dena tradizioa izanen da gure karaokea Gabi de la Mazarekin larun batean, baino, aparte, egunero eskainiko dugu zerbait ezberdina. Iruñeko Gaztelu plazan horrelako lokal batek duen garrantzi azpimarratu dute. Naiz eta argi utzi duten, haien helburua Iruñ herri osora zabaltzea dela. Uste dugu alde batetik ikusgarritasun hori, ez? Gaztelu plazan gaude, eta hau da Iruñara datorren edonork zapaltzen duen tokietako bat, orduan hemendik pasako den edonork aukera izanen du euskararen edo erdigune hori edo benetan ikusteko. Eta aldi berean aukera bat espazio berriarekin lotuta, Jasminek esaten zuen bezala, eskaintza kultural hori zabaltzeko eta uste dugu jende gehiagori ere heltzeko aukera. Dena dela, guretzat importantea dela esan duzun bezala, alde zarran egotea esan nahi du asko, baino gure asmoa da baita ere etorkizunari begira zabaltzea Iruñeko hainbat auzoetan esateko ez gaude bakarrik nolabait itxita alde zarrera, baizik eta auzoetara zabaltzea eta honekit batera duela 2 edo 3 urte bezala ospatu zenez seismoa, orain erupzioa ekintzarekin gatoz eta urtero ospatuko dugu festa handi bat Iruñeko auzo batean. Aurten izanen da azaroaren batean Arrosaria auzoan eginen dugu festa handi bat egun osoan. Azpimarratu dutenez, proiektua publikoarentzat irekia da. Beraz, dei egin dute parte hartzera. Hori uste dugu saiatzen garela aniztasun horretatik eskaintza kulturala ematen, agian hainoikoak ez diren formato horietan, bakarrizketa probalekoa dugu,
triviala euskaraz, mahainguruak, liburu aurkezpenak, agian poesia, dantza emanaldiak, antzerkia, oso eskaintza anitza uste dugu eta beti ere pentsatuz publiko desberdinetan eta hori aniztasun horretan. Hemendik aurrera irekita egongo da asteartetik igandera, ordutegi jarraian, hau da goizeko 9:00-etatik 11:30 astetartez eta asteburuan 12:30 arte. Orduan, hau espazio irekia da eta denak ongi etorriak. Eta proiektu irekia da ere, bai, espazioaz gain, gu, Ibon eta Bio gara voluntarioak, orduan edo nor apunta daiteke eta bere laguntza eman, labak segitzen duelako izaten bazkideon proiektu bat. Ostiral honetan agerraldia egin dute Gasteizko lorezainek euren lan gatazkaren inguruko azken xehetasunak ezagutarazteko. Bertan izan da gure berri emaile Maite de Felipe. Gasteizko udaleko bulego teknikoetan bildu dira Enbiser enpresako lorezainak. Bertan 5.000 sinadura baino gehiago entregatu dituzte. 5 hilabete baino gehiago daramate greban Enbiser enpresako lorezainek. Euren aldarrikapenen artean soldata duinak eta lan baldintza hobeak daude. Gasteizko lorezainek 5.098 sinadura entregatu dituzte udalaren bulego teknikoetan. Hoien bitartez udala gatazkaren konponbidean inplikatzea espero dutela adierazi dute. Era berean, Gasteizko jaietan jasotako babesa eskertu dute, herritarrena eta albokariena, baita Fermin Muguruzak bere kontzertuan helarazitako babesa ere. Udalak azpikontratatutako Enbiser enpresako langileek argi utzi dute greba mugagabearen aldeko babes soziala oso zabala izaten ari dela. Bestalde, pasaden asteazkenean Olarizuko zelaietan gertatutakoak, behin betiko konponbide bat bilatzeko aukera are gehiago urrundu duela jakinarazi dute. Gizartearen aldarria entzun beharrean, udalak legea bihurritzeko apostua egiten du, langileen grebarako eskubidea urratuz. Olarizuko zelaiak traktore batekin txukuntzeko alegin maltzur eta arduragabeak agerian utzi besterik ez du egiten gobernu taldeak lan gatazkari aurre egiteko duen ezintasun politikoa. Gaineratu dute oso larria dela enpresa pribatu batek grebalariak ordezkatzea, baina udala bezalako administrazio publiko batek eraberean jokatzeak muga guztiak gainditzen dituela ohartarazi dute. Beraz, gauzak horrela gertatutakoa salatzeko eta udalaren zein Enbiser enpresaren benetako inplikazioa eskatzeko hurrengo astelenean Olarizu egunean elkarretaratzea egingo dute. Irailaren 12tik aurrera, Zabelortz kapitaina eta Greleko kondesa filma ikusgai izango da Euskal Autonomia Erkidegoko aretoetan. Zinema euskaraz ekimenari esker izango dugu abenturazko istorio hau euskal hizkuntzan gozatzeko aukera. Pasabide sekreturako prest! Herriatu bela nagusia! Askatu! Zabelortz kapitaina eta Greleko kondesa filma irailaren 12tik aurrera egongo da ikusgai Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako areto desberdinetan. Usaintzen dut! Hurrea! Adin guztientzat zuzendutako film norvegiar hau euskarara bikoiztuta ikusteko aukera izango dugu Zinema Euskaraz programari esker. Eusko Jaurlaritzako kultura eta hizkuntza politika sailak bultzatutako programa honek euskal herritarrei euskaraz bikoiztutako filmak eskaintzen dizkie zinemagintzan euskararen hedapena sustatzeko helburuarekin. Lapurtu dit, penakarri hori, greleraino ekarriko dugu. Zenolako tokia da. Hemen bere patuari aurregingo dio eta nik grelanditasunera eramango dut berriro. Filmean bi lagun bana ezin 7 itsasoetako erregearekin ari dira nabigatzen, baina ustekabean Sibilla kondesak itsasontzia erasotzen du eta lagunetako bat baitzen du.
Hala ere eraso horren atzean, planare handiago bat ezkutatzen da. Kapitaina harrapatu eta 7 itsasoetako erregina aldarrikatzea. Lortuko aldute kondesaren plana gelditzea? Zure granada da! Jaurti guani! Jaurti! Hamaika telebistako musika zuzenean programak 300 edizio bete ditu dagoeneko 8 urteko ibilaldiaren ostean. Larunbat honetan Bilboko Bira Kulturgunean ospatuko dugu mugarria. Hauxe da Koldo Otamendi saioaren aurkezleak honi buruz kontatzeko diguna. Musika zuzenean saioak denboraldi berria aurkezteko festa egingo du larunbatean Bilboko Bira Kulturgunean. 350 musika talde baino gehiago elkarrezketatu ditu Koldo Otamendik musika zuzenean saioaren 7 denboralditan. Ez da nolanahiko zifra eta euskal musika eszena osasuntsu dagoela nabarmendu du. Musika zuzenean telebistaren urtebeteko denboraldi batean 50 elkarrezketa inguru egiten ditugu eta esan beharra daukat tokin faltan gaudela ateratzen diren disko guztiei toki egiteko. Produkzio handia dago, disko pila bat argitaratzen dira, horietako asko eta asko euskeraz, beraz esan daiteke osasuntsu dagoela musika dagoera. Musikalki ere oso anitza da gure musika eszena, badago betiko roka, badago punka, hardcorea, metala eta azken garaian azaldu diren kumbiak eta musika elektronikotik datozen giroak. Beraz esan daiteke bai, osasuntsu dagoela. 8. denboraldia irailaren 18an hasiko da, eta lantaldeak hainbat berrikuntza prest ditu dagoeneko. Saioaren muinak ordea berdina izaten jarraituko duela adierazi digu Koldok. Denboraldi berri honetan aldatuko dugu sintonia, aldatuko dugu rotuloak, aldatuko dugu kareta, baina funtsean esan daiteke saioa berdina izango dela. Musika taldeak izango dute protagonismoa, musikariak izango dira lehen lerroan egongo direnak, eta musika saio bat denez, musika izango da protagonista. Denboraldi berria aurkezteko eta egindako ibilbidea ospatzeko musika zuzenean festa egingo dute larunbatean Bilboko Bira Kulturgunean. Irailaren 18an ikusi ahalko da musika zuzenean saioaren lehen atala, denboraldi berri honetako lehen atala, baina horren aurretik irailaren 13an Bilboko Bira Kulturgunean festatxo bat ingo dugu. Saioaren aurkezpena izango da, kareta berria ezagutuko dugu, sintonia berria eta lehen taldeen edukiak ikusteko aukera izango da. Ondoren, Gailu taldearen kontzertu izango da, disko berria atera dute Andoaindarrek, Bizi eta Isu izenpean eta kontzertua eskainiko dute, eta gero borobiltzeko Derrudekitz hariko dira musika pintxatzen reggae giroetan. Lagun arteko festa bat izango da, musika izango da protagonista, garagardo batzuk hartzeko beta izango da, dantza batzuk botatzekoak, eta bira bezalako gune importante batean niretzako, Bira gunea momentu latzak pasatzen ari da, ekonomikoki nahiko itota daude, eta niretzako lako arnaz guneak beharrezkoak dira musika eszena sustatzeko, eta horregatik erabaki dugu bertan egitea gure festa. Beraz, euskal musika eszenan barneratzeko eta talde berriak zein beteranoagoak ezagutzeko aukera eskainiko du beste behin 11 telebistako musika zuzenean saioak. Irailaren 18an abiatuko dugu denboraldi berria, ostegunero egon gara zuen pantaietan, gabeko 10etatik aurrera, eta mantenduko dugu betiko filosofia, musika talde berriak ezagutaraztea, musika talde beteranoei aukera ematea ere azaltzeko gure saioan, eta Euskal Herria zeharkatuko dugu gure furgoneta zaharrean entxegu lokaletatik entxegu lokaletara bertan gauzatzen dela zuei ekartzea. Bide horretan, euskal musika bizili dago aipatu dugunez, eta aukera ederra da talde berriak ezagutzeko 11 telebistak eta musika zuzenean eskaintzen dutena. Gaurkoan, Herenegun eta Marte Lasarteren Eraman nazazu abestiarekin amaituko dugu saioa. Gogoratu 11aren webgunea eta sare sozialak eskuragarri dituzuela informazioa zabaldu nahi izanez gero. Mila esker zuen arretagatik, asteburu ona izan eta astelehener arte. Sinkronizatu eta eguneratu genuen, baina azkenean berdina da, dena aldatzen dela, biopa genekien,
goizean hitz egiten hasi ginen, esateko asko genuen eta hitzen ziurtasunez apustu egin zenuen, gehiegi zegoen joko